inauteriak ia gainean ditugu eta aisialdi taldeak astelehenetarako prestatzen ari dira. Guk Kirikino aisialdi taldearen entsegura etorri gara, zemuz dijoazte entsegu? Bueno, justu guantxe hasi berritan gaude, lehengo asten hasi ginean ensaiotan eta asten edo, guaindik ideia bat iten olakoa izangoan dantza, ez dakigu guaindik ez du ulertzen edo, baina ondo. Hasiera izateko oso ondo. Zertaz ateako zehatezu? Horten pinguino zatatzea, eta erabaki genuen idea gutxora iraialden, begirala asteburun, eta iasan idea asko genezkan, baina pentsatu genuen pinguinoz ateatzea idea nahiko politia zala, alaia, eta azkenen uste jende asko ez talatea pinguinuz, eta talde handi bat, 400 pinguinu ikustea, grazioso izango bat olosa baten ikustea. Urtarrien gaina, urtarrien kalderero, kotxai hasieran inauterik oso goiz da, eta pentsatu behar izatea, arropa asko sartzeko mozorro bat izan dadila, o behintzat ez oso harina edo, bai. Zuek zenbat pertsona ateako zeate? Urtero bezala 400 inguru atatzea, urten 407, eta hoi kontauta ume txikik, gero taldeko umek, helduko taldetako umek, eta gero ja gurasok. Eta lehen urtean antzeko izan ginen, hasi kontento gaude, eta urtero, pixkat, jende gehiagoaz, reklutatzen hasi ez da baizi. Bueno, ez da erresa denak batea dantzaitea, baina begirale asko gaude eta nabaritzea adintarteka antolatzea ensaiotan eta batzuk jartzea 5. mailakokin, beste 6. mailakokin hola taldeka, beste batzuk gurasokin eta azkenen moldatzea. Eta gero azkar ikasteuenak ere laguntzeie beste ikasten orduan. Ez da erresa, baina urtero moldatzea, asika urten ez da gutxigo izango. Zure Kirikino aisialdi taldearekin ateako zea astelenitan, nolatan animatu zea? Bueno, umea eta biltzalako zarrana nerea gaurten hasi da Kirikinon, eta aukera hau eskaini diote, eta bera aterata aukera daukagu gurasok ateratzeko, eta baita ere ume txikiagoak, eta beste bat txikiagoa dauket Martin, eta azkenen hirurak animatu geha, egun politia pasatzeko intentzioarekin behintzat. Aurreko asten hasi ginen, eta egia esango hendik oso dana ikasten, pixkanaka. Arrara egitez eguz, azkenen ni behintzat ez naiz horrela ibili guen dela 20 urtetik ona, eta berriro horrelako pausok eta hartzea kosta egiten da, baina ambiente politia dau, jende guztia animatzen da ensaioak egitera eta gustora, ondo. Ni uste hori dara politiena, ez da? Azkenen ez da bakarrik lagun kuadrilla bat, baizik eta txiki-txikitatik eta gurasoak bitarten danak dantzan ateratzea, jende asko biltzen da eta horrek ematen dio beste postasun bat, ez da? Nolabait, politia izaten da bai. Ja, bigarren ensaioa da eta ja dantza nahiko ondo dakigu eta nahiz eta askotan ez dugu ondo ikasten, gero azken finean ondo atatza astelenen. Zuek pinguinoz aterako zarete, gustatzen zaizue egin duten aukeraketa? Bai, beste urtetan ez dugu beste gustatu, baina aurten uste dugu dantzakin eta trajakin oso ondo indutela eta guztua gaude, por lo menos, bai. Bueno, eta ze plan daukezue astelenitarako? Hasieran hasiko dantzatzen beti bezala San Franciscotik, eta gero ja txalden zezen eta jongo ga ikustea, eta zezenak bukatze janen dantza pixkatingo deu eta gero ja denak etxea.